kaixo, gaur irutxarrikumen txontxongiloak egingo ditugu. Ni Aider naiz eta txarrikume txikia eta kontalaria izango naiz. Ni Maider naiz eta txarrikume handia izango naiz. Ni Juan naiz eta txerri ertaina izango naiz. Ni Paul naiz eta Otxoa izango naiz. Bazein behin irutxarrikume basoan azaretu zirela. Zer behin duzu? Ez, Zu izan zara. Arrazoia duzu. Bai. Ba, ni nire etxea egingo du. Nire etxea lastozkoa izango da. Eta nirea agurrezkoa. Txarrikumeak bere etxea egiten hasi ziren. Ni bukatu dut, zuek? Ni bai. Ba, ni ere. Otxoa azaldu zen. Tok, tok, tok. Zein da? Otxoa naiz irekiatea. Ez, inoiz. Irekiatea edo putza egingo dut. Ez. Otxoa dago! Sartu. Tok, tok, tok. Zein da? Otxoa naiz. Irekiatea edo putza egingo dut. Ez. Laguntza! Etorri! Jarri. Tok, tok, tok. Nor da? Otxoa naiz. Irekiatea edo putza egingo dut. Inoiz. Orduan, teiatutik igoko naiz. Piztuzua. Nire ipurdia. Erreta dago. Eta Otxoa esan inoiz ausartu txerriak jaten. Ala,